Bueno, kaixo Joseba, egunon, Iñaki Azkue naiz, Oriotarra, eta hemen gaude, Baskito jatetxean, Errotaburun, Donostian, Ongi etorri. Baskito zabaldu genuen orain dela 3 urte, apirilen. El Baskito izena dator Bakeiratikan, Nerosa Bakirikizunan restaurantia, eta ari ezautze zioen Baskito. Eta orduan izena okurruti zuitzaion, El Baskito jartzia, la borda del Baskito, konkretuki, ez? La marka jaintzan eta madrileño, valentziano, katalan asko jutezian ara borda harta, orduan osabak esan zuen, hau El Baskitore bai. Eta nik hasieran esaten nion, nola jarriko jozu El Baskito hemen Donostin da? El Baskito. Eta orduan hortxe gatu zan izena. Baskiton ematen dugun produktua beti freskua egiten dugu, gaina dakagun puntua edo baloria da beti produktu guztia erakutsi egiten deula, eta orduan jendiakin konfiantza oso azkar irabazi dugu, ez? Eta hori izan da gure estrategia edo urte gutxitan gora egiteko, ez? Rodoa jok ez badaude oso potoloak saiatzea beste gauza batek hartzen, eta orduan beti jolazte du eta karta Baskitoko karta egunero aldatzen dugu. Sasoien gaudenen gure platera insignia edo kokotxa kontxoekin. Oain adibidez gehien demandatzean da txangurro donostiarrera. Eta etxeko postriak tradizionalak dira, amonak egite zitunak, eta orduan amonan adibidez omenez egin dugu letxe frita, gero asko gustatzen zitzaionan ere aitonai irlandesa. Bueno, gure etxeko txangurro egiteko behar ditugu zentoiua, behar dugu olioa, tipula, mantekila, etxeko tomatia eta gero ogi irina. Prozesua dakanan gauza txar bakarra da, lan asko dakala. Orduan, inberdia, zentoioak egosi, eta gero beraien haragi guzti-guztia atera inberdeu. Hasiko geha hanketatik. Oain, hankak banaka, pixkanaka. Bueno, garrantzitsua da ikuste zuen bezala, haragila asko ez egoztia. Puntuare hartzia importantia izatea. Ze bestela haragila etzan hain errexateako, Ikuste dugu hain zentoioa dola bete-betia, Oain gara jendao eta orduan haragi gehiago ateako dugu. Arratamian arten, dakauna da harrak hanka gehiago ditula, eta orduan haragi gehiago ateatziak hau. Normalen beti harrak initena. Hau ikuste zuen bezala, ja haragi gehiago badaukau, baina errepasatu inberda, bez? Nola bilatueten hemen pusketa txiki bat, hau bota inberda, Oain jungo geha, tipulakin. Tipula zuritu. Bueno, behin ja tipula ondo moztuta dakaula, mantekila pixkatekin, ingo deu potxatu xoabe, Beti izan naiz oso jatuna, eta beti jungea restaurante askota, ez? Eta orduan nik ilusi joanakan, Xixario restauranten hori joan, txikitatikan behiratzen egoten itzan nola itezitun bisiguak, ez? Eta orduan nire aurrenengo praktikak baskulinarin ikasi nulanik, initun Xixarion. Gero ja nahi nun pixka bat gehiago ikasi, eta elkanoa junitzen aitorrekin. Bilakaera hortan, Kadizen bai naiz, Londresen ere bai, aldi guztitatik pixka bat konzeptuak ikasten, eta emaitza izango zen gaur egungo El Baskito, no? Bueno, ja tipulak beste kolore bat hartu du, eta haragila badaukau, Oain jadana naztu ingo deu, eta tomatia botako jo, Bale, oain pixkat utziko deu zapore danak naztia, reduzituko deu pixka bat, eta listo, Ez du gehiago ber. Bueno, ja gure nazketa prest daukagula, egositako zentoioan buru hartuko deu, eta oso erresa dau, Bete. Ja listo dakau hau, Men jarriko deu, eta jarriko jo mantekila pixkat, eta hain ogi irina botako deu, Ondo kubritu dana. Kostra txiki bat iteko. Ja behin hori eukita, grilla jarri deu tope, eta sartuko deu txangurroa, bertan. Hemen egon berdu, kostra batin arte, 2 minutu. Bueno, Joseba, olako gutizia bati eta olako txoko bati ezin diozu ezetzik esan. Orduan, programa bukatzean bezain pronto, etorri Baskitoa, etorri Donostia eta etorri Errotaburua. Gero arte!